Lagun berri batekin nator, Oier deitzen da eta Arrasatekoa da. Aupa, Oier! Bueno, Oier, galdetu nahi duzuna Artxandaperi buruz. Ondo pasa. Nor fundatu zuen Artxandape? Iñaki Garmendiabaldea fundatu zuen Artxandape. Non kokatzen da Artxandape? Artxandaperen zorro zauden Bilbo kokatzen zen, eta orain Uribarrin kokatzen zen. Ze urtetan eraiki zen? 1977. Guatxe bitera argazki bat. Begira, hemen Artxandapeko lehengo ikastola horrelakoa izan zen. Kaixo, zuek nortzuk zarete? Gu Artxandapeko ikasleak gara. Bai, nik Artxandape ikastolan ikasi nahi dut. Jakina, baina lehenengo Artxandaperi buruzko informazioa jakin beharko duzu. Bale, zer esan aldidazue? 1980an Aizarrote ikastolarekin bat egin zen, eta 1986an instalazioak hobetu eta ikastolan ditu egin zuten, gaur egunekoa sortzen. Hemen Artxandapen jantokia, medikoa eta autobusaren zerbitzuekin aurkitu ahal zara. Eta non dago? Artxandape Uribarri auzoan dago. Badakizue Artxandape 40 urte betetzen dituela. Ze interesgarria. Venga, bagoaz. Kaixo, ni Laura naiz, eta gaurkoan zuen gide izango naiz. Hala, ze polita, non gaude? Hau, Begoñako basilika da, eta Bilboko Elizbarrutiko eliza bat da. Noiz sortu zen Begoñako basilika? Bilbo sortu zenean Begoñako basilika jada hemen zegoen. Aizu, galderaren bat daukazu. Bai, zein da wifiaren klabea? Ez, Begoñako basilikari buruz. Bai, zenbat urte ditu Elizbarrutiak? Aurten 70 urte ospatzen betetzen ditu. Eta zenbat ikastetxe daude bertan? Asko daude, baina nik Artxandape ikastolan ikasi nuen. 1980an sartu zenean Bilboko Elizbarrutira sartu zen. Barrutik ikusi nahi duzu, Bai! Etorri nirekin.